A ber, zeiten da izate? Hau bagote. Zer da hori? Zapatilla lehiaketako saria. Saria, oso ondo. Laze hunda gaur? Abenduak irizkenaren eguna. Ei, neskak! Zer ari zarete? Margotze? Niri bosta sola, zu jakingo duzu. Bai horize, nik Dani maite dut, Dani maite nau. Hori da niretzat familiakoa izatea. Ezkonduta dagoen alain, garrantzeko amentuen alain, hori gure arteko gauza da, denek ez du eskubide osatzen. Ez dut asmorik alde batxo. Batzuetan Ama, ume hau ez dago burutik zan, zendagiaren gana eraman behar duzu. Afari guztia momia bat bezala egon da, eta orain dantzan hasten da izeba Felixaren heriotza ospatzeko. Txikito zuk buruan fiskurik besterik ez dozkazu. Izeba Feliz egin da, gora gure izeba maitea da. Zenzuz ume, dedik egon. Beno, amate zituen. Beraz, berri hau ez da saltokan hasteko egorka.
txapelduna! Txalo bero bat! Txalo bat!